bizitzen egean garaiak, ez? Aldaketa garaiak dianan ideia edo, ba, nahiko zabaluta dago. Batzuk esaten dute, krisi ekonomiko soil bat dela. Beste batzun ustetan, ba, baloren krisi batean edo baten aurrean geundeke. Eta hau beste batzuk, ba, zibilizazio eta bizimogu baten gainbera edo, ez, ikusten dutena guztionen barruan. Baina, bueno, esan bezala, guztiak bat hori datoz, ba, aldaketa aro baten aurrean aurkitzen gara. Desaustasunak handiagoak dira, ba, aldaketa hauek dakartzaten erronkei aurre egiteko edo erantzuteko modua hitz egiten badugu. Lehenoko ereduek, ba, osalanien da unarri zuteguek, ba, gaur egun dazkeuen hainbat arazori ba, konponbidie emateko erabat izan dute, indizkela ez. Eta horrekin lotuta, ba, egin zen usurrilean, osoran topaketia. Eta osoran topaketa hortan, ba, zegoen dugu esan dizu moduen, hainbat izlari eta dukien ditu, ba, dituak krisis energetiko, eta bat ote batean, izaskundea eta bat. Eta bidez, ba, lankiko etorri zuen duen, nazio azkarra da, eta arege, garbi izan zuen, ba, eten dura momentu baten gaudela, ba, ja, lehenbezela ez da lazerra izango, krisis energetikoa gainean dakagula, ez da biharko lehetsiko gauza, ba, izan ja, gainean dakagula, petroleoa izugarri garestitu dela, esaten digutera baten gutxiago behitzen dela, eta orduan horrek ikarri dugula presioen igoera nabarmena, ja, ikusten ari garena, eta hain izango gala, horreta da, bitu barri. Eta ez gaudela egin dik inoaren prestauta, ba, onda azkeuen, konsumo aldetik egin, eta alternatibuen, nertu alternatibuekin, ba, heroiko gara, da kristun da batek hartu gara. Bai ere, dezaskunde bildu torri zitzaizkigu, eta gaudera gire, berdinak zaizkuten. Ba, hori, ba, nola, judi baten bitiartez edo esplikatzeko, ba, mendi baten isoltzen bezala joan garela, konsumo aldatik ez, konsumitu, konsumitu, gero eta gehiago, gero eta gehiago, eta hautsa gaudela, ba, kresterio bat duzera. Eta bide hortatien jarraitzen badu, ba, mendik diren bera duzela, baina joan txera. Oso denbora gutxixen barru. Eta hortako, ba, ba, momentu edala, berak azte. Ezazku egin azteko, konsumo gutxitu, baino ez pixkatxo asko ez. Ba, orduan bai, ja, orduan dela, ba, aldapa berako atopatzen azteko, da iguela zeran eskalatu beraka, baina gero, berak hasi ezkero pili ikustea da. Ba, normalia dela zen barron, ba, duzen, zere honean kartzeko. Baina, hoxe espaldi bat egiten, ba, baizki bat duela. Euskal Herrian, betidanik ezautu izan dugun eredu edala, bai, Ausolana eta bai Batzarria. Ausolana eta nek esantze du, Ausolana amengo bazarrixetan darean da gutxi arte mantendu izetan guzi eda. Eta ez bakarriken ja era antolatuteko batien, ja batzar da guzia eta hola. Ez eta duele, egumeroko tasunien ere bai, ez, ba, bazarretarra dikarren arte utzultatzen zin, da, ba, hausen eta hausen gondiak, bai ez, Ausolana ez. Eta, bat ere, hori lortzea asko, jaial bisek egin da, bueno. Adibidez, ba, azkenetako txalaparta ekin aldisek eta mentxe garnan, ni estigarra inguruetan jaso izan ziren, eta zeuden auzolanekin lotu. Horren antolatu zituzten auzolanek, eta era auzolana, ba, pixket, josteko edo, ba, maneratu dinamikean eta zeiteko, ba, txalaparta. Hiru aldetik endaren, hainbat udaletxetan, hainbat egizetan garazio daudez. Hiru elauzara nahi zeren gehera bat, hiru gutxikin, hainbat dugu zeiteko ez. Pizka bat, zergatik bat, bateko ordu bat, ekimen honi, ezan daiteke, ba, berez, usurbilek,
ba, ordo aipatu duen bezala gurutzek bueno, hainbat pertsona ekartu du eta adituak ere bai ekartu egin ziren eta bueno, ikusi egin zuten ba norabiteko ba analisi bat gaur eguneko krisia multikrisi bat dela eta bakarrik krisia bat arlo batean bezek eta arlo ekologikoan, ekologikoan, sozialean bueno, arpegiaz askoko krisia eta nolabaiteko ba, berriz ere ikusi izan da nolabait American Way of Life edo European Way of Life horren ezintasuna edo bide motza hau da gaur egun ikusi da ba, irtera bizitza individuala individua berak ekizia ba, etxe oso bat edo kotxe handi bat edo materialki diru asko eta bere bizitza individuo bezala bakarrik erabatea ba horri bide motza duela eta ez du la inora ere eramaten edo frakasoa da jende asko langabezin geratu da, jende asko gaizki. Eta, bueno, horren benetan irten bidea edo beste bidea dela, ba, ba, duzke bat, ba, hau zol dana. Nola bai, bizitza talde bezala planteatzen denean, eta gure oinarrizko beharrak ez individualki baizik eta talde bezala planteatzen ditugunean. Egon dira, hainbat ekimen dagoeneko aurretik eraman egin direnak, hainbat lekutan eta aurrera arrakastaz eraman direnak, talde bezala, proiektuak eraman da, eta bueno, pixka bat, hau izango zen pixka bat funtsa ez, Euskal Herria kulturalki, historikoki, eta aurkezpenean ikusiko, erakusiko dugun bezala, izan da auzo lana egin den toki bat. Eta nolabait planteatzen dugu irtenbide hau aurrea eramateko ere toki aproposa da. Beste adibide bat ikintzea agatik batzarrea adibidez. Guke hemen den erabakiak batzarrean hartzen genituen izan da este filma gaur eguneko asamblea bezala plantatuta, baina ez bakarrik pertsona talde pertsona talde bat baizik eta baita ere erabakitzeko indarra edo ahalmena daukan bilera hori da batzarria. Adibidez gure bizitzan eragiten digun gai guztiak batzarrean erabaki ahalko genuke ba, adibide bat ipintzeagatik errekorteak egongo direla batzarrean erabakitzen dugu karretera bat egin behar dutela hemen ba, batzarrean erabakitzen dugu abiurateko trena egingo dutela liburutegi bat egingo dutela eta ez egingo dutela batzarrean erabakitzen dugu eta batzar hortan herritar guztiak gomendakate botoa, ez herritar guztiek ordezkari batek edo partidu bateko ordezkari batek, ez? Hori da gai demokrazia parte hartzailearen erakuntarri bat, hauzo larra. Azorenaren kultura ditugu liburuan, azorenaren izan dugu, azorena zer den,
eta zer izan den ere bai, ez? Zun dugu, ba, denok izautzen dugula, gutxi gora bera, zer dena zolana, baina gu entzat ez dugu ditu horri buruz izaiten duen libururik, edo uste dugu ez dira behar bezalako azterketarik egin horren inguruan. Liburu hau ere ez da azterketa sako bat, bueno, baina lehenengo urratxo bat edo ba, izan nahi duke, ba, gai hau hobe lantzeko ez, baina behintzat ideia bat ematen saiatu gara. Auzolana da Euskal Herriko segurazki garai baten herri gehienetan ba zegoen lan sistema herriko azpiegitura komunak eraikitzeko, zaintzeko eta moldatzeko, ez? Herritarren betebehar gisa ezarrita egonda duela hamarkada batzuk arte eta erdi aroa zerozti ba ordirantza bidez zehazki arautua, ez? 1960ko hamarkadatik ona kulturazko auzolan hori, ba, galdu egin da Euskal Herriko dugu gehienetan, eta gaur egun Nafarro eta Arabako herriketan ez du irauten. Hala ere ikusten dugu edo zein herritan, badirela beti ba, herritar talde baten ekimenez edo herri ekimenez, ba, auzolanak antolatzen segitzen dira, ez? Herriko espazioa txukuntzeko edo moldatzeko edo espazioa sortu nahi delako ba, sutxe bat zen moduan, ez? Eta horrelakoetan, ba, auzolana bizi-bizirik dagoela. Orduan, aldatetik bere izan dugu historiko gizzer izan den eta horrendik mantentzen dela erikiki batzuetan eta bertalde ba, gaur egun ezagutzen aldugun auzolana. Gaur egun auzolan hori behar bada ez genduke auzolana egitza erabili beharko, baina bueno, kalean horrela erabiltzen da ez. Eta azkenean, ba, herri ekimenez egiten den edo zein antolakuntza, beti ere auto eraketa bat suposatzen duena, hau da, ez ditugu zerbitzua bertzek eman da jasotzen, baizik gu beronek hartzen dugu horiek egiteko ardura, taldean egiten dugu eta elkartasunaren balioa, ez? Elkarrekin lanean aritze horren balioa gailentzen da. Guri nahiko deigarria egiten zaigu, ba, hemen aipatu den bezala, bertzelako gizarte eredu bat dago gaur egun indarrean, ez? Mundu mailan zabaltzen ari dena gainera, eta da, ba, norgehiagokaren da, ez? Gure bizimoduak aintzinera ateratzeko, bakoitzak alduen egiten du, bertzen ekin lehian egon dezakegu, ez? Eta ondokoari, ba, ondoko bat eman behar bazaio, ba, ematen zaio, ez? Ez dago elkartasunaren balio hori. Horrekin batean, taldearen kontzientzia edo ere galdu da, eta ja, norberak bere burua, ez? Ni hori begiratzen du edo hortara bideratua gaude behintzat, gizarte eredu honetan, ez? Orduan, halako gizarte eredu gainentzen den honetan, ba, auzolana eta aipatu ditugun balio horiek indarrean egote, ba, guretzat ahalmen handiko zera bat da. Ikusten dugu, ba, jatorriz landaeren muarekin edo bueno, gizarte historikoaren lan sistema bat izan dena, oraindik bizirik dagoela, ez? Gaur egungo bertzelako sistema honetan ere. Eta, bueno, badibidez, kultura arloan, ageri zaigu, dela euskararen alde, euskal kulturaren alde, edo, ba, auzolana hortxe biziri dagoela. Hala ere, begirada historikoa egin nahi izan dugu, ba, aztertzeko auzolana ematen zen testu ingurua, ez? Eta horrekin joan gara, ba, euskal gizarte antolakuntza aztertzera. Guztiak bat duen moduan ba, batzarra erakundea eta orduan ba, herritako bizi moduan nola soa zen, nola antolatzen zen eta hori aztertzera, ez? Hor, ikusten dugun elementu garrantzitsua da tokikotasuna. Herriek historikoki autonomia handia izan dute, bai erabakiak hartzeari dagokionez, ba, batzarra erakundearen bidez, herritarrek herriari zegozkionean erabakiak hartzen zituzten, baliabide eta zerbitzuak ere herrian bertan kudeatzen ziren, batzarraren bidez, eta oroak ba hori, autogobernatutako eta buruazki ziren herriak ziren. Buruazki eran dut, bai elikadura hornikuntzari dagokionez, bai energiari dagokionez, bai irakasle, meliku, doantzeko zerbitzuak ere herrian bertan kudeatzen ziren, orduan, gaztegoan olako autonomia maila hori bat, ez? Horrek eskatzen zuen, herritarren ardura hori ere, bai, parte hartzea eta ardura. Ardura horren kontzientzia, ba, segurazki horren dela berrogeita hamar urteko herritarrek baino gehiago zeukaten eta oraindik eta atzera goian ez gero, ba, oraindik eta handiagoa, ez? Kontuta zeuden, zegozki honen ardura euren gain hartzera eta behar, euren beharrei erantzunak ematera. Eta horrela. Horrez gainera ikusten dugu, ba,
beraien beharrak asetzeko eta auzo elkargo batzuk osatzen zirela. Adibidez, oraindik ere biziri daude herri batzutan etxe herren ermandadeak. Dio ziren, ba, etxe bat erretzen zenerako postei aurre egiteko edo ba, biltzen zen diru kutsa bat, edo? Eta ba, behar bat gertatzean, kutsa horretatik asetzen zen horretzen ziren horrendu beharrik bat, ez? Orduan, ba, erran dezako, ba, seguru etxe bizar funtzionatutela, baina auzoen arteko sistema bat zen. Bertze bat ziren kofradiak leko bitzetan erlijiosoak edo erlijio kutsua daukate, eta errituekin daude lotuta, ez? Ba, eriotze errituak edo gainerako elizkizun errituei postuak ordaintzeko eta horrelakoak egiteko, ba, auzoen kofradiak jentzen zituzten. Auzo harremanen isla da alaber, adibidez etxe batean ez artaldea osatu nahi dutela, eta nondik abiatu, ba, auzo bakoitzak bildotxu bat ematen zuen, ez? Eta horrela, artaldea osatzen zen. Edo, gari erekiko azia behar zela, ba, inguruko auzoetan biltzen zen behar zen azia, eta behin ustabilitatuan behintzutzen zen jasotakoa. Eta horrela, auzoen arteko harreman hori agitza egitezkoa ze, garrantzitsua, gainera etzen belaunaldi batekoa edo une jakin batekoa, ez? Ba, zuten ikarren egon zigara eta elkaz laguntzen dugu, ez? Belaunaldi ez belaunaldi pasatzen duaten ziren, bete behar eta eskubide horiek, okun, instituzio erabat erru, sendoa zen instituzio bat da, auzotasunarena.